Abenduak 13, Jimmy Jaskainakai. Baina abenduak 13 honetan edo memea da edo zeina. Honetan. Claro, honetan adibidez bai, eta pasan urtean baita. Eta lertuko da. Eta horrengoan. Zerantzun zinkainakai, baina kontzertuak como tal ez da nipa dago. Zer erantzun. Baina etorriko da. Naz irakurtzia. Bai. Ni jartzen ura, que bea dara nire fana. Ez bada. 100%. O sea, seguro que Kainakai ikusi duela super salidos pelikula. Fijo. Kainakai, si no vas a kantatuar abenduak 13 Jimin, behintzat te pasas a charlar edo, eres mi fan. Eta jarri zin. Tía, no sé qué será de mi abenduak 13, pero te prometo que si ese día salgo de fiestuki, voy a la Jimmy y te envío un chupito por tu cumple. Fiestuki. No behartu. Kainakai abenduak 13 Jimmy Jasen. Kainakai, abenduak 13, punki desnata horrekin. Hori da, ingo dugu maketa saio bat, abenduak 13 Kainakairen kontzertuan, eta zuen eskontxan, eskontxa atengo da, eta musoa demonbrako saria. Se polita. Guau, izango da brutal. Pues se polita. Que pedazo de día.